Goiko amona eta beheko amona. Tomik txikitan amona bat eta birramona bat zituen, eta biak alabiak izugarri maite zituen. Igande arratsaldero joan ohi zen Tomi familia osoarekin haien etxera bizitan. Amona behean egoten zen beti, sukalde beltz handiaren ondoan lanean. Birramona berriz, goian egoten zen ohean, ez bai zituen alferrik 94 urte. Horregatik, Tomik beheko amona eta goiko amona deitzen zien. Igandero gauza bera egin ohi zuen. Etxean sartzean aitona Tom eta beheko amona agurtu ondoren, atzeko eskailera hartu eta zuzenean goiko amonarengana igotzen zen. Hartu goxoki batzuk, esaten zion goiko amonak, eta Tomik komoda gaineko kutsatxoa irekitzen zuen. Gozokiz, betea egoten zen. Behin batean, beheko amona gelan sartu eta goiko amonari besaulki handian esertzen lagundu zion. Gero lotu egin zuen eror ez zedin. Zergatik erori alda? Galdetu zuen Tomik. 94 urte dituelako, erantzun zuen beheko amonak. Nik 4 urte ditut, lotu ni ere aulki batera, esan zuen Tomik. Horrela, igandero, komodako jostontzitik goxokiak hartzen zituen Tomik. Gero, beheko amona igotzen zen eta goiko amona eta Tomi besaulki banatan lotzen zituen. Goxokiak jaten eta solasean aritzen ziren. Goiko amonak jende txikiari buruz hitz egiten zion. Begira horko kaskarin hori, kapelan luma gorria daramana. Poxpoloekin jolasean dabil, esan zion. Bai, erantzun zuen Tomik. Hortxe dago, eskuilaren eta orraziaren gainean, ikusten duzu? Tomik baietzez zioen buruarekin. Beheko amona gora itzultzen zen sukaldeko lanak bukatzen zituenean, eta labean erretako pastiza jaten zuten Tomi joan aurretik. Orain siesta ordua dugu, esanez. Tomi besaulkitik askatzen zuen eta beste gela batera eramaten. Siesta amaitutakoan, beheko amonak goikoari bere zilar koloreko ile ederra orrazten zion. Segidan, beheko amonak berea ere orrazten zuen. Orain mototxa egin, esaten zion Tomik. Eta amonak ilea txirikordatu eta buru gainean biltzen zuen orratzekin. Behin, Tomiren anaia zaharrena goiko amonaren logelan sartu zen, amona erandik ere orraztu gabe zegoenean. Arrapaladan ihes egin zuen. Sorgina dirudi, esan zuen. Ez da egia, erantzun zion Tomik. Oso ederra da. Izozkia jateko ordua, oihukatzen zuen aitona Tomek. Eta Tomi eta anaia beraiekin joaten ziren izozki dendaraino. Noizean behin, aita eta osaba Charles ere joaten ziren beraiekin. Etxera itzultzean, goiko amonaren afalordua izaten zen. Tomik igotzen zizkion esnea eta gaietatxoak atzeko eskaileratik. Halako batez, Tomiren aitak familia osoari pelikula bat egin zion. Beheko amona eta goiko amona filmatu zituen, eta Tomi bien erdian jarri zen. Goiz batez, Tomi esnatu berri zegoelarik, ama etorri zitzaion esanez. Goiko amona hilda bart. Zer da hiltzea? Galdetu zuen Tomik. Hiltzeak esan nahi du goiko amona ez dela gehiago hemen egongo,
erantzun zion amak. Igandea ez izan arren, beheko amonaren eta aitona Tomen etxera joan ziren. Tomi atzeko eskaileratik gora abiatu zen inor agurtu aurretik. Goiko amonaren gelara sartu zen. Ohea hutsik zegoen. Tomi negarrez hasi zen. Ez da inoiz itzuliko? Galdetu zuen. Ez maitea, esan zion amak goxoki. Zure oroimenera ezik. Zure oroimenera itzuliko da zu berarekin gogoratzen zarenero. Beheko amonari ordutik aurrera besterik gabe amona deituko zion. Handik gau batzuetara, Tomi ohetik jeiki eta logelako leihotik izarrei begira jarri zen. Bapatean izar bat jausi zen zerutik. Gurasoen logelara abiatu zen korrika batean. Izari ezkor bat ikusi dut oraintxe bertan, esan zuen. Agian, goiko amonaren musu bat zen, esan zion amak. Tomi handitu zenean, beheko amonak ere adinean aurrera egin zuen, eta goiko amona bezala ohean egoten zen. Zahartuta bera ere hil egin zen. Eta gau batez, Tomik logelako leihotik begira zegoela, beste izar bat ikusi zuen zerutik poliki-poliki erortzen. Orain biak zarete goiko amona, pentsatu zuen. Liburu honetan kotatzen dena benetako istorio bat da. Niretzat oraindik ere esperientzia eta privilegio zoragarria izan da bi amona eta aitona bat ez ezik nire birramana irlandarra ezagutu ahal izatea. Nire familiaren adar irlandarra, ni erdi irlandarra, erdi italiarra naiz, hurbil bizi zen eta astero ikusten genuen elkar. Ordu asko pasatzen dituen goiko amonarekin, bere ondoko besaulkian loturik mendazko goxokiak janez. Nire lagunik onena zen 4 urte nituenean. Liburu honen lehen argitalpenak 1972an idatzi eta 1973an kaleratua 3 kolore baino ez zituen, beltza, arrosa eta okrea. Ez zen erraza izan niretzat liburua kolore guztiekin irudiztatzea. Nire marrazketa estiloa gutxi aldatu da denborarekin. Horregatik, 25 urte beranduago, goiko amona eta beheko amona lana liburu berria balitz bezala hartzen dut.